Kaixo, Maialen Céspedes naiz eta bideo honetan Google Classroom tresnaren oinarrizko erabilera azalduko dut, irakasleen eguneroko lana errazteko helburuarekin. Honen bidez, ikastaro bat nola sortu, edukiak nola antolatu eta ikasleen lanak nola kudeatu erakutsiko dizuet. Hasteko, Gmail kontuan sartuko gara eta bertan Classroom aukera aukeratuko dugu. Classrooma arloka aukeratuta daukat, adibidez, hau da, matematika arloa. Arlo berri bat sortzeko hemen eman beharko genioke. Sortu ikasgela berri bat. Hemen arloaren izena jarriko genuke, atala, gaia eta ikasgela. Guk egina dugunean sartuko gara, matematikan adibidez. Hemen barruan, hainbat gauza ikusi ditzazkegu. Hasteko, Meet bat bidaltzeko esteka edota ikasle gelara sartzeko kodea. Ikasleak ikasgelara sartzeko ere hemen eman aldiogu eta hau seguruagoa izan daiteke. Hemen ikasleak aukeratu eta beraiek bakarrik ikusiko dute gure ikasgela. Hemen ikasgelako lanak aterako lirateke, nik lehenengo hiruhilekoan hau sortu dut eta aukeratzen badugu, hau da sortutako dokumentua. Gainera, kalifikazioak ere hemen ditugu. Eta hemen, depende ze ariketan, zenbat puntu eta jarri dezakegu. Ikasgelako lan honetan, berria sortu nahi badugu, hemen eman beharko diogu, eta izan daiteke lan bat, lan galdekaduna, galdera bat bidali zure ikaslei, materiala igo, edo berrerabilit argitalpena, egindako argitalpen bat. Google kalendarren ere, datak igo ditzazkezu, eta bertan lanak noizako zepe duten idatzi. Ezarpenetan, hemen eman da, ezarpenak agertzen dira, eta hemen baimenak eta aukeratzeko aukera duzu. Gainera, ikasgelak artxibatu ditzazkezu, ikasleek ez ikusteko, eta hemen zuzentzekoen atala ere badago, zuzentzeko geratzen zaizuna ikusteko. Adibidez, hemen lehen ikusitako fitxa, buruketak, hau dira entregatutakoen kopurua, esleitutakoa eta kalifikatutakoa. Oraindik ez dago ez eragina. Ikusi duzuenez, Google Classroom tresna eraginkorra da irakaskuntza digitala antolatzeko eta ikasleen jarraipenak egiteko. Espero dut bideo hau baliagarria izatea. Zalantzarik edo galderarik izanez gero, nirekin harremanetan jar zaitezkete. Eskerrik asko zuen arretagatik eta ondo izan.